Kaixo, ongi etorria. Gorputz geometriko hau bitan banatu beharko dugu, batetik teilatuarena, piramidea, eta bestetik beko zatia, ortoedro bat. Orduan, jarriko ditugu biak, batetik piramidea eta bestetik ortoedro bat, eta bere formula jarra ditugu. Badakigu piramidearena dela volumena berdin, eren bat, azalera, oinarriarena bider altura. Eta ortoedroarena izaten da azalera bider altura. Beti oinarriarena, Piramidearen oinarriaren azalera eta ortoedroaren oinarriaren azalera berdinak aldira, bai ez da, koinziditu egiten dute, eta laukizutzen bada. Neurriak dira 5 eta 4, hori da azalera. Orduan, jarriko genuke, 5 bider 4, 20 zentimetro karratu. Hori jakinda, ordezkatzea falta zaigu. Eren bat, bider azalera, esan dugu oinarriarena 20 dela, bider altura. Baina altura norena, piramidearena. Zein da bere altura? Hemendikonea 6 da. Eta guztiak 10 baldin bada, zer bat izango da hemendikonera? 4, ezta? Horren da? 4. Eta bestetik dugu hau. Oinarriaren azalera 20 izaten jarraitzen du. Bider altuera 6. Hau, 120 da, zentimetro kubiko. Zatiketa egin beharko dugu. 26,67 borobilduta. Volumen osoa izango da orduan 26,67 gehi ortoedroarena, 120. 146,67 zentimetro kubiko. Eta honekin bukatzen dugu, beste bat arte, agur.